Bueno, gazteek, ongi etorri beste behin YouTubeko kanalea, beste bideo batera. Ja, hilabete bat nihon bideoki gobe, sentitzen horregatio, baina bueno, behize bueltan gare. Aurreko bideon azaldu nuen bezala, pixkat powerreko prozesu dena nahi eta azaldu, astero entrenamentu igotzen jun, pixkat itxendetena, nire entrenamentu nola izaten dien eta hoi dena, eta orduan, hemendik aurrera igandero bideo bat igotzen jungo naiz, asten zaharrindako entrenamentu batekin eta pixkat prozesue azalduz. Eta orduan, pixkat situazioan gartei zuet. A ber, guain arte, indeun egon gehan blokea, izan da bloke de hipertrofia, hau da, masa muskularra iragazteko bloke bat, eta hor, 10 aste egon geha. Bale, azkenen hor inditugu movimentu variantek izena duenak, gehien bat, hau da, press banka peso muerto da sentadilla, baino ez azkenen kompetizioan iten da movimentu exacto hori, baizik eta pausak inda, tempoak sartuta, accesoriok, edo lo que sea. Vale? Orduan, hipertrofiako bloke horretan hori iten da azkenen, variantek landu, eta gero bastante serie sartu. Vale? Azkenen iten dana da, kapazia de trabajo hori, landu, oza, alik da volumen gehiena sartu, gero aurrea behi da, azkenen zure gorputzek gehiago toleratzeko, no? Orduan, guain arte, 10 aste horietan hori sein dugu, baina guain pasagea beste bloke batea. Vale, izena ona fuerza base. Eta hori izango litzeke, guain, pixkat ariketak aldau inditugu, volumena baita ariketana jetxin dugu, hau da, serie kantidad hori pixkat jetxin dugu, eta hemen ingo deuna da, intensidadea igo ariketana. Vale, oza, seguramente, bloke honen bukaeran, bukauko dugu variantetan rekorra botatzen, hau da, repetizio bateko maximak iten, eta, bueno, hoxe, aber nola juten da. Bale, orduan, beste gabe, bideokin hasiko ga, entrenamentu irakutsiko izuet, gaur peso muerto tokatzen zaigu, peso muerto deficit, eta gero espaldako entrenamente. Bale, orduan, beste gabe, vamos a darle. Chavales, azkeneko aproximazioa inda, con 170, ja efektiba emango diogu, lehenengo seria con 180, vale? 5 repetizio, eta nola jautean. Bastante ondo ikusten ez aproximazioa nari esan, orduan, a ver. Vamos a darle, tío, venga. Vamos a darle, oiga. Lehenengo seria inda, 108-takin jodido, tu? Osa, eta egin bost, baino, keba, me flipau. Ez, jetxin behar diot. Lebajoa 170 jetxin behar diot, eta, gehatzen dien bi serio horiek ondo iteko, estelatu. Keba, 108-takin, bost eta egin baino, ostia, beste 3 ni pastio, etatzen gehiago. Osa, berezan, ealo, 3 rekamaran usteko, eta, hostia, mezego. Ordu, noi, que le bajamos y ya está, vale. Es lo que hay tú. Así se aprende, está venga. Vamos a darle. There
Bale, peso muerto bukau deu, eta guain bakarrik akzesorio gehitzen die. Hau da, bizkarrantzako ariketak, eta baita, peso muerto mejoratzen lagunduko duenak. Bale, orduan dugu dominadas, remo con barra, eta gero, bicepseko ariketa bat, eta jazta. Bale, bakoitzetio 3 serie, y fuera. Hola bukar da, gaztek, seria hola bukaztek. Bueno, gaztek, entrenamentu bukau deu, azkeneko ariketa honekin bukau deu, kur de biceps, eta jazta. Bale, orduan. Gaurko entrenamentu peso muerto nahi izan da, azkenen peso muertoa dirigituta, eta gero honen akzesoriok ditugu. Azken fina izango litzeke un entrenamiento de tracciones. Osa, hipertrofia pasata, entrenamentu izango litzeke, baina, bueno, powerren, azken entrenamentu juten die, dirigidos a ya sea press banka, sentadilla o peso muerto, osa, egunero egiten dugu oitakon bat, azken objektiboa, oitan onena izatea, bale? Orduan, eskerrik asko hemen egoteatio, bideoa gustatu bali mazaizue like bat eman, suskribitu, ez bali mazarete suskribituta kanalea, ez galtzeko urrengo astenio goituten bideoz, komprometitu naiz, igandero egotzea bideo bat, egia esan gogauket, azkenen prozesu guzti hau nunbait gordeta eukitzeko, eta YouTubeen izangoa, eta bueno, ikusten batzue eta gustatzen bazaizue, eta zeuze ikasten batzue, de puta madre. Bale, orduan, urrengo bideoan ikusiko gara, eta zaindu zaizte, venga.